E, bueno, nerekin maian daude e, alde batetik unai zabala, e, unai da agintzari ekimen sozialako kooperatibako kidea, langilea, eta e, gaur dugun landalap e, proiektuaren arduraduna. E? Eta gero, bestade baita ere, Sebas Zurutuza, kudeak eta estrategiko duzu, eta e, bueno, gaur e, iru hon artean orkestu nahi duguna da deialdi bat da goeneko ja e, bueno, klasiko bihurtu duana ez, legealdi honetan urtero egiten dena, 2000 eta amaseian, amazazpian eta emezortzian ere egingo dena. Eta e, deialdi hori da e, etorkizunarik proiektuaren barruan. E. Se aipatuko du zehazki zein izango da nundin nolako, baina ja, nik egin nahi nuke pixka bat e, irakurketa orokor bat, ba zergatik hartzen dugu martxan, ekimen hau eta dakizuen bezala pixka gogoratu baita ere etorkizunari eraiki zen testu inguru zabala. Hor, e, etorkizunari egin nahi duena da osnarketa estrategikoa jarri modu partekatuan Gipuzkoan, hori badakizue eta e, gero eh osnarketa hori, osnarketa partekatu hori ba eramaten dugu zenbait erronka, zenbait e, bueno, ba, etorkizunari begira dauzkagun arazo erronka nagusiak identifikatzera eta bain identifikatzen ditugunean ba, martxan jartzen dugu experimentazio aktibo bat, ba, hortik ikasgaiak ateratzeko eta gero baita ere, ba, bale mauzkagu ikasgai edo e, pixka bat e, elementu relevanteak etatzen direnak, ba, hoiek edatzeko lurralde osora, aldan neurrian, ez? Beraz, estrategia bezala, hausnarketa hori, experimentazio aktibora eramatea da e, gure helburu nagusia, eta ba, deialdi hori txertatzen dugu ekimen honekin, ez, eh, ikuspegi horrekin. Guk guzti dugu, gizartea antolatuari, sake librean, eskaintzea, dauzkaten ba, proposamenak, programak edo proiektuak, ba, guk kopuru mugatu bat daukagu hortarako, baina ba, ateratzen ditugu, orain arte atera ditugu, hogeita amaboz proiektu, 2000 eta 2000 eta 2000 eta 2000 eta 2000 eta urtero gutxo gara beraz azpiro mila eurotako kopurua jartzen dugu daialde jaldi eurot, bat iago, bat zutan pixka bestetan e, gutxiago, baina gutxo gara bera hori izango letzateke kopurua. Eta gu nahi duguna da gizarteak, gizarte eragileak, euren ekimen berritzaileak mai gaineratzea, guk ezartzen ditugu zeintzu diren ikuspegi orokorrak edo hildo nagusiak, eta hoiekin bat egite duten neurrian, ba, e, dute kopuru ko bat diru baino baina baita ere, ba, gure erakundearekin elkarlana. Interesgarria baita ere azpin e, proiektuetan euretan baita ere elkarlana gustatzen dela. Eta hogeita bost proiektu e, orain arte babestu egizan balin badira, hoietan iruro hogeita amarra eragile daude. E, beraz, proiektuetako egitako bakoitzean, bi iru eragilean daitezke elkarlanean, eta guretzako hori bereziki interesgarria da. E, zer da guretzako e, berritkuntza nagusia arlo honetan? E, Iaztik, segurunez, lerro batean edo laguntza batean nontzitxeken bide bat, orain eratu egiten dugu, eta programa honetan ba, ematen diogu e, txastatzen dugu elkarrekin ekin. Elkarrekin dakizuen bezala da, ekimen bat gizarte politikako departamentuak lideratzen duena foru aldundian, eta da bazterkeria arriskoan dauden pertsonak lan munduan e, txertatzeko eta lan munduaren bidez gizarteratzeko ekimena. Eta guk uste dugu, ba, guk martsa jartzen dugun lerro honekin, posible da alabaita ere, eragilek proposamanak egitea, elkarrekinen kontekstuan, ba, e, elkarrekinen helburu horiak aurra ateratzeko. Eh? Beraz, une honetan ja lan lerro propio bat e, jarriko dugun martxan, kopuru jakin batekin, gero zebasek aipatuko duena, espezifikoki elkarrekinen ideiak eta proiektuak txertatzeko eta aurrera ateratzeko. Gurutzako, e, hori garrantzitsua izan da, hain zuzen ere, iaztik onuntza proiektu bat obeste ebaluatuta ikusten dugulako lerro horrek zentzu handia duki dezakela. Guretzako bintzat hori, eazti marratza ezin bestekoa zen. Ta nahi duguna da, gauza martxan jarri, nahi ditugu eksperimentazio aktibo horiek martxan jarri, baina nahi duguna baita eda gizarte eragileekin konprezidare bat lortu. Eh? Eta hor daude, unibertsitateak, ordaude, gizarte eragileak, eh, arlo sozialekoak, mm, azkenean dana dakigu Gipuzko oso aberatsa dela eh, antolaketa ikuste eta arlo horretan gune nahi duguna da lerro hauen bidez, laguntza hauen bidez, e, eh, balandu gure gizarte antolatu potente horrekin. <coughs> eta izango ditzatek gure komunikazioa. el, eh, la convocatoria que hoy vamos a presentar Es un clásico ya desde el punto de vista de, de Torquizunaríquiz y, y es eh, la propuesta que hacemos a la sociedad organizada del territorio para que en saque libre hagan sus propuestas, eh, presenten sus iniciativas, eh, pero siempre desde la perspectiva de los retos que se plantean desde el punto de vista del futuro del territorio en el contexto de Torquizunaríquiz. Ese es el marco, ese es el marco, y en la medida en que los representantes sociales, las asociaciones pongan sobre la mesa proyectos que nos parezcan interesantes, se establece una financiación, una colaboración también con la Diputación. Y eh, hasta ahora, en los años 2016 y 2017, se han puesto en marcha 35 proyectos. Uno de ellos es el que nos va a presentar hoy UNAI. Pero eh, a mí me interesaba subrayar el hecho de que son 35 proyectos, pero son 70 eh, organizaciones del territorio, pueden ser universidades, ayuntamientos, empresas las que han conformado esos proyectos. Luego son proyectos también ellos mismos de colaboración y de cooperación entre los propios agentes del territorio. Y es importante subrayar el hecho de que hemos puesto en marcha una nueva línea basada también en lo que hemos aprendido estos últimos dos años. Eh, el hecho de que pensábamos que en la inserción de las personas en riesgo de exclusión era una de las líneas más potentes que tiene el territorio englobada dentro del programa del Carrequín liderado por el Departamento de Política Social y en ese contexto que asociaciones y entidades del territorio hagan sus propuestas precisamente para lograr ese fin, que sería la inserción de las personas en riesgo de exclusión mediante de la eh, inserción laboral, pues esa eh, es una nueva línea de trabajo que ponemos en marcha en esta convocatoria. ¿eh? Y eso también entrará en más detalle eh, el propio Sebas. Hortik aurrera, ez dakit nolatzi joan e, oain igual, aurkeztuko e, dugu zehatzago programa, eta gero ja unaik behak e, e, bere esperientzia kontatuko dugu. Eh? Sebas? Vale. Egun hon, Diputatu nagusiak esan duen bezala, aurtengo laguntza deialdea ba, irugarna da, eh? lehenengoan zeiru mila euro banatu zian, eta amalau proiektu abestuen dituen, bigarrengoan zazpireundago eta hogeita bat, eta urtengoan zazpire un mila euro e, banatuko ditugu diru laguntza honen bitartez. E, esan bezala bi multzo izango ditu diru laguntza honek, e, deialdi honek, batetik bosteun dagoe mila euro ba, lau lanildo e, garatzeko izango dira, eta eun da laro mila euro elkarrekin programa e, indartzera bideratuko ditzeke. Horten e, mila horiek bi, bi horietan. Ez? E, Nik uste garrantzitsua da e, aipatzea ba ze aurtengoan ba fokalizatu inditugu ba zeintzu dien la, e, lanildo horiek kasu batzutan ilazkoan ere mantendu izan zirenak eta beste berrikuntza txiki batzuk ere sartu ditugu zeintzu dira babestuko e, e, ba, ditugun lanildoak alde batetik e, e, lankidetzazko gobernantza bultzatzekoa hau da e, mm, prestaketa publiko ematerakoan, ba berrikuntza soziala txertatzea alde batetik edo monitorizazio e, zenbait gaietan e, monitorizazio bat gertatzea e, udaletatik edo beste e, eragile publikoetatik e, parte hartzea e, jenden parte hartza bultzatuz eta abar, hau da lankiditzazko gobernantza E, babeste izango litzeke lanildo bat eta horrekin batera e, lurralde garapen komunitarioa e, sustatzea baita ere eh horretan gero Unai Zabalak aurkeztuko dion proiektua txertatuko litzeke eh lanildo honetan, ez? Iazko deialdean e, jasotzen genuena. Eh ordun bere hau izango litzeke ba esparrun e, nagusi bat e, babestuko duguna e, bigarrena e, e, iazkoan ere jasotzen zan, eta e, ikusten genuen ba, eskaintza formatiboa ba, enpresan beharretara egokitzea e, importante zela, eta neurri horretan ba, ez, iazkoan ere ba, zenbait proiektu babestu genituen ba, e, ba, inserzio laboral hori lanek, lanean ba, txertatze hori ba, modu egokiagoan gertatzeko ba, e, ba, bien arteko, eskaintza eta eskarianen arteko lotura e, zuzenago bat e, izan, izan dadin, eta horretarako orientazio profesionala ere e, bideratzea eda, eta indartzea izango litzeke e, egin barreko bat. Ez? Irugarrengo e, lanildua berria izango litzeke, lehen aipatu du diputatu nozeak, ba, etorkizunarekiz, elkarrekin dauzkagun erronkai aurregitea dela. Ez? eta jabetu gara ba gazteon parte hartza importantea dela eta horregatik eskolan dauden gaztetxuei bideratutako lanildo bat e, martxan jarri nahi dugu ba gazten, ba e, ba beren ideiak beren proiektuak e, e, aurkeztu dezaten ez Orduan, ireki dugu ba eskoletatik etor daitezken e, proiektotara e, lanildo berri bat eta horrekin or, lotuta eta lehen aipatzen nuen ba, behar e, formatiboak ba, egokitze lan horretan ba, baitare ireki dugu lan hildo bat ba, esten e, ba, hau da, e, zientzia, matematika, teknologia lorretan ba, utxune bat nabaritzen da eta etorkizuneko apostu bat izanik hor ba, saiakera bat egitea eta gehien bat baneska neska e, eta emakumeen ba, bide, bide horretan ba, indartzea beren aukerak. Eta bi azkenik gelituko litzeke, e, aipatutakoa elkarrekin e, programari neurri batean babestea. Eta, bueno, nik uste eta aukera ba, ba polita dela, aukera e, gizarte politikako departamento erekin batera e, sustatzen dugun e, lanildo berri bada, eta e, lanildo gau, e, bideratuta dago garapen agentzietara eunda largo y e, garapen agentzietara e, bideratuta dago. Eta hemen esan behar da, ba, e, deialdi honen ezagarritako bada replika, ba, replika garritasuna e, izatea proiektuak. Iazkoan, e, sustatu genuen proiektu bat izan zen, debagoiena eta debegesak aurkezutakoa, ba, e, bazterketa egoeran dauden pertsonak enplegarritasunera bideratzeko alegin bat egiteko, eta egin izan duguna da deialdi honetan proiektu horretatik abiatuta, osea, esperientzia piloto horretatik, oraindik lanean e, dagoen proiektu horretatik zabaldu e, eskualde o, lurralde osora, e, garap eskualde guztietare zabaltzea. Ordun, kaso honetan, ba, pratikan jartzen ari gara, ba, e, proiektu piloto batetik zabaltzea guztietara. Eta guk egitea hori, e, gar, e, gabinetetik olako deialdi batean, ba, berez lortu nahi degunetik aratago doa. Kaso honetan, e, gobernantza, eskualde mailako gobernantza sustatzeko aukera ezin jobea delako. Eragile ezberdina eta ezberdinak elkarlanea jartzeko. E, Zeinetatzari naiz, e, ba, bueno, alde batetik, lanbide, eusko jalaritza ari naiz, ba, lanbide e, daukau eragile potente bat, beste bat izango letzeko lanbide ziketak, hezkuntza eta gero garapen agentziak diputazioarekin. Orduan, proiektu honekin egin nahi duguna da eskualde mailako e, alor honetan e, bazterketa goderan dauden pertsonak e, merkaturatzeko esparru horretan eragileen ezberdinen arteko elkarlana e, eraikitzea e, eta gero proiektu zehatzetan lantzea e, orduan berez importantzi kaso honetan da gobernantza sustatu nahi dugula, eta gaina jarraipen eman, ematen diogu e, iazkoan sinatu e, gendun E, itzarmena. E, e, itzarmena rekin egiten ari da lurraldeko estrategia sustapen alorrean, garapen agentzikin lerrokatzea. Eta egin duguna orain da beste lanildo berri bat, gizarte politikatik bideratzen da, eskema horretara e, sartzea. Eusko jalaritza implikatuz e, gobernantza eredu horretan. E, beraz, hau izan olitzeke, ba, e, deialdi honen ezagorririk importantenak eta esan bezela eh ba orain nik uste dut proiektu hau e, aurtengo lan hilduen e, barruan kokatzen dela lurralde garapen komunitarioan eta pika jabetzeko zer nolako e, proiektuak sustatzen aigean ba e, nik uste dut aukera ezin dela Unai Zabalan aurkezpena entzutea e, eskerrik asko zara asko. E, bueno, e, ni agintzaritik natorre, aprobat, agintzari gizarte ekimeneko kooperatiba bat da. E, azkenengo berrogei urteetan gizarteko behar izanei erantzuna ematen alegintzen dana egunerokotasunean, ba, urbate, bere komunidadeko barne indarrak sustatuz eta gizarte apur bat e, desberdintasun horrei erantzuna moteko programak, e, pilotajeak eta eta bar aurrera taraz, ez. E, berrogei urte honetan, ba, bueno, e, ekimen desberdinak egunkin dugu, adingabeko egizu zen duta, gehienetan, baina gizarteko beste esklusio egoeran dagozan pertsonei, bakardadean dagozan pertsonei bideratutako programak be aurrera ataratzen dugu, Eta, ba, bueno, proiektu hau e, martxan ataratzeko 2008 garren urtean, ba, ha, bueno, hausnarketa e, sakon batean gendun gure artean, bebai, ez, zarritan gizarte zerbitzuetan e, aritzen garen erakundeak eta gizarte ekimenean gabiltzanok, ba, zarritan pentsatzen dugu, e, ba, iria undietan ematen direla onelako egoerak, eta zarritan esaten dugu, jo, eta herri txikietan zer, ez, ez dago behar izanik, hor bai dago, ez, ikusten dugu 2008 hogeita sortzi, hogeita mar, prospektibak egiten badugu, ba, ikusten dugu zenan e, Euskal Autonomia Erkideguko poblazioa asko zaharkituko dala, eta esaten gendun guk, za, e, 2000 jo, eta erritxikietan zer egin aldugu guk e, bakardadean, baserri kontestuetan bizi den jentearekin, zelan zer egin alda. Hor, galdera horreri e, erantzuna bilatzen hasi ginean ez, eta ba, bueno, bilatzerako orduan, ba, sarretan, ba, kanpora egiten du, begiratzen dugu, eta egin genduna izan zen analisi bat, e, ba, arlo internazionalean zelako planteamentuak dagozan, ze irten bidea ez, Kanada, Estatu Batuak, Frantziak, zaz, leku askotan dagoz, e, ba, giroak, e, landaguneak, eta bar, eta eldu ginen ondorioetariko bat, ba, izan, tokian tokiko eta lekuan lekuko irten bideak bilatu behar dirala. Ez azkenean e, leku bakoitzak eta kontestu bakoitzak bere realitatea daka eta horren harira ba, ikusten gendu, ba, bueno, ba, mm, leku bakoitzean eraikia behar dala planteamentu bat. E, ba, bueno, e, etorkizuna eraikizeko e, honek bai bideratu izan dozku honetan zehar pilotaje batzuk markatzeko. Ez? Azkenean E, bai ikusten genuen zailtasunak proiektuak aurrera taratzeko eta e, laguntza honek bai bideratu alizan dosku eta laguntzen ari da urte honetan zehar pilotaje hau martxan jartzeko zertan datza bat ezbe pilotaje honek, bueno, lehen komentatu dut, analizi bat egin behar gendun, zer, zer dagoen kanpotik, zer ikusi, zer ekarri aldogun kanpotik, atara duguz, konklusiño paren bat edo atara duguz, lekuan lekuko bat eta gero beste, olako beste irudiren bat edo beste atara da bebai, eta e, zertan datza, bat ez bedak zaten e, genuen, guazen argazkiak egiten kontestu bakoitzean diagnostiko kualitatibo eta diagnostiko kuantitatiboen bitartez. Alde batetik, diagnostiko kuantitatiboa zelan, Esaten genuen, jo, e, informazioaren munduan informazio asko dago. Ez guagoaz Google Map batetara eta ataratzen duguan argazki bat, erritxiki batena, baserri giroa, zelako e, bideak dagozan, jo, zergaitik informazio guzti horreri ez dotzagu begirada sozial bat planteatzen. Hau da, zema pertsona bizi dira hor, ze egoeratan, ze adin daukie, komunikazioa mota daukie baserri batetik bestera, zelako komunikazioa mota autobus geltoki bat daukalako edo ez, edo zelako bidea daukien, zelako txebizitza txe bizitza mota da baserri giro hori, txea ez harkitua da, egokitua dago, hau da, guazen argazki bat ataratzera kontestu txiki batetan, jakin ikusteko ze egoeratan bizi garen. Hori alde batetik. Eta hori dut, guazen egiten da. Diagnostiko kualitatibo bat, herri batetan, bertako barruko taupadak eta bertuko sare komunitarioaren indarrak zelakoak diren. Hau da, jakiteko zelako erlazioak dago zen, ia gizartea, herria bera, zaintzaile izan aldan e, bakardadea ekidin alizateko. Hor e, Orduan egiten duguna da, proiektuak entatza da, ho argazkiatera diagnostiko kuantitatibo batekin non tresna teknologiko bat planteatzen dugu non motu jakin batetan katalogazioak egiten dugu eta parametro batuen bitartez identifikatu aldugoz herri txiki batetan ze dagoen urrin nor bisidan bakarrik eta 35 urte baino gehiagorekin ez dauka e, laguntzarik ataratzen dugu argazki hori eta aldiberen esaten dugu bueno eta horretara herri horretan badago norbait oinezkoaten joaten dana edo bertati pasatzen dana, kaixo bat esaten dutana, okina pasatzen da, ze barne indar dago herri e, horretan. Hori identifikatuz gero, esaten duguna, jo, da zer ez dugu barne indar horrei kapasitazio bat egin eta diagnostiko kuantitatiboko tresnari begirada soziala planteatu dotzagun neurrian, zer gaitik ez barne indarrei be, begirada sozial bat planteatu. Hau da, Zergaitik ez dugu bilakatzen sistema formaleko gizarte langile bateri eta bar, eta bar. ez dutzegu emoten ondoan gizarte komunitario potente bat, non elkarlanean gizarte oso, oso bat askoz be babestailea eraikitzeko. Ez eh? orduan, proiektuan datzan diagnostikoa, kapasitazioa, pertsona jakin batzueri, hor deitzen basosainak, deitzen gautzen e, eh, E, pertsona horrei, apur bat hausoak, baserriak, herria bera, zaintzeko, eta hortik pilotajea sortu. Momentu honetan, pilotajea nor sortu behar da, egunerokotasunetik, zelan egin aldogu, herri bat non babes, babesa e, lan du aldan. Hori, bertan, e, bertako protagonistekin bideratzen da. E ataratzen gabiltzan ondorio batzuk. Apur bat, ja behin elkarrezketatan eta azten zarenean hitz egiten herrietako barne indarrekin eta konturatzen zara ja hitz egiten azten zaren momentuan ja basago zala ja lantzen e, begirada sozial hori ez. Mutu batetan adibidezat jarri aldugu, e, okina herri txiki batzutan hasi dela ja botikak e, banatzen okiarekin batera baimenarekin eta bar, baino izan da klabe hori edo klik hori egitea pertsona jakin batzuetan, eta automatikoki sistema bera aberazten joatea. Hor gertatu jaku gai, ez? Diagnostiko kuantitatiua egin alizateko, herriak berak ze esagupen maila dauka herriko baserrina, herriko pertsonena. Hor ba, ja, kriston hausnarketa planteatzen da. Duan, ba, bueno, horretan, horretan gabiltza momentu honetan, aukera oso hona da, jo, pilotajeak egin alizateko, Zeren egia zan behar bada, herri txikietan plantamentu honekin ez zaila da e, e, irten bidean bilatzea. Nora eroango gaitxuen e, bidean gagoz. Bidean gagoz, azken finean, diagnostikoak egindoguz, pilotajeak martxan gabiz egiten, eta pilotajeak berak esango dosku nora joan algaren. Momentu jakin batetan pentsatu aldugu raplikazioaren bat edo beste egitea. E, bueno, horretan gabiz momentu honetan eta ba, datorren urtera begira eta ondorengo urteetan ikuste dut e, bakardadea esklusio egoerak eta bar ekidinalizeteko herri kontestuetan zerbait bai egin behar dugu, ez? Zopur bat gizarte moduan bai agintzaritik eta nik uste honetan be e, Gipuzkoako aldundiak horrela planteatzen dau, ez? Nik uste dut e, badaukagula erronka bat hor, E, ze pertsona nagusiak be etorkizuna badira, gaur e, eguneko egoera bat daida da, baina datuak esaten duzkoena da, ba, hori, uneko eta bost, uneko eta mar bitarteko portzentaietan e, ibiliko garela, nondik oso epela hurrean. Baina, bueno, hori izan da. Bai, e, iru erritx, erritan egin doguz, e, zerainen, e, angiozarren, angiozar ez da herria, baina, bueno, izaera komunitario bat dauanez, bueno, be pilotajera begira oso interesgarria iruditzen jaku, eh? Sistema ez formala eta ez formalaren arteko lotura bat eraiki aldera, eta lehintz gatzagako herrietan, baina zuet, proiektuak martxan dauz, erdoen leku bakoitzean erritmo ezbardinak daroa guz, ba, bueno, bebai, e, mendik eta ekainera e, bitartean, e, martxan gagozan, no, oin momentu hontan gagoz formakuntza prozesuak egiten, pilotajeak ja paraleloan badabiz, eta ideia bai da, ekaina bueltan, jo, ba, elkar banatzea, ez? Ideia honek e, ez geratzea iru kontestu honetan, beste herri batzuetara ere, gutxienez, hasia erain, zu, bapur bat zerregin aldan, edo behintzet planteatu, eta ideia da hori, ez? kainean zehar, da, ateratzen ondorioak elkar manatzea, ba, jardunaldi txikitxo batetan, landagunei zuzendutakoa, bapur bat, danon artean, ba, bakoitzak bebai planteatu daien bere kontestuan eta realitatean olako iniziatibatxoa. Bai, sí, <laughs> <giraturen> perdonar, eh, nada, comentaba que eh, desde Aguintari llevamos ya ja 40 años en... eh, es una, Cooperativa de iniciativa social y viene respondiendo a las necesidades sociales en, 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 en los diferentes sectores. ¿no? Eh, un poco la, la iniciativa del de Andalab nace por la preocupación que tenemos en el día a día por cómo llegan los servicios sociales y cómo qué respuesta se da a las necesidades sociales en los contextos eh, menos estructurados y más, más pequeños. ¿no? Entonces, de ahí, eh, por la tradición histórica que tiene Alinzari de trabajar todos aquellos aspectos en materia de eh, comunidad, de intentar fortalecer los aspectos comunitarios con objeto de poder eh, crear comunidades protectoras hacia, hacia las necesidades, en ese marco eh, sí se veía la necesidad de llevar a cabo. Un proyecto en este, en este contexto de los municipios pequeños y sobre todo dirigido a las personas en situación de riesgo de dependencia. ¿no? Entonces, bueno, el proyecto de o sea, eh, Torquisuna AirX nos posibilitaba, la, nos daba la opción de poder pilotar y llevar a cabo experiencias que realmente no sabemos mañana ni pasado por dónde van a ir, pero esto de la innovación y este tipo de, de experiencias empiezas y el camino te lleva. Entonces, pues bueno, por lo menos nos da la oportunidad de, de dar pasitos en clave de, de, de contextos rurales y servicios sociales. ¿no? Entonces, pues bueno, el proyecto sobre todo consiste en eh, bueno. Previo, eh, ante, ante la necesidad que sí veíamos que había en estos contextos, lo que sí hacíamos desde Aquintari es hacer un análisis pues, a nivel internacional o a nivel de otras comunidades autónomas también, qué tipo de iniciativas hay para, para ver qué, qué ideas positivas se pueden traer de fuera. Y una de las conclusiones que sí sacábamos era que hay que construir las solu soluciones o los planteamientos, por lo menos, hay que construirlas en, en cada uno de los contextos con los protagonistas de los contextos. Entonces, dentro de ese marco, lo que, sí había, lo que sí hemos hecho en el proyecto es hacer un diagnóstico cuantitativo y otro diagnóstico cualitativo. El diagnóstico cuantitativo se centra en construir una herramienta que, con la información que existe en, la, en el mundo de la información, por decir de una forma, darle y dotarle de variables y perspectiva social, una mirada social a todos los elementos de la tecnología ¿no? y analizar un contexto objetivamente con mirada social. Eso es por un lado, eso nos, da, nos lleva a hacernos una foto. Y luego, por otro lado, el diagnóstico cualitativo lo que nos permite es identificar cuál es la vida comunitaria, cuáles son las redes, las relaciones de un, un municipio-contexto. para ver qué fuerzas internas e intangibles existen y vincular esas fuerzas intangibles con la información que nos da la, la, el diagnóstico cuantitativo, ver a qué tipo de escenario nos lleva. Bueno, el proyecto luego consiste en hacer esa foto, dotar a las fuerzas intangibles de formación en materia de, de riesgo de dependencia, riesgo de exclusión y demás, dotar de formación para de ahí ir construyendo. Eh, pilotajes y acciones que sobre todo respondan a las necesidades que las personas tienen, ¿no? Un poco como ejemplo ponía que en uno de los municipios que hemos llevado a cabo la, la iniciativa es la de que el panadero, ay, terreno, el panadero empezaba ya a repartir pues, eh, de la farmacia las, los tratamientos médicos, colaboraba. Final el propio, el, las propias entrevistas del diagnóstico cualitativo nos han llevado a generar una sensibilidad, una conciencia que ya prácticamente existía, ¿no? pero es como todo, es abrir una pequeñita puerta que automáticamente te lleva a ver la realidad de otra forma, con otra, de, de, con otra dimensión. ¿no? Entonces, ese hecho, ese pequeño empujón ya nos permite poder avanzar en cómo poder hacer que una propia comunidad sea la que cuida, la que protege a sus propios vecinos, ¿no? Y si a eso le damos herramientas e incluso lo sistematizamos, mejor que mejor. Y ese es uno de los retos, ¿no? Intentar sistematizar, intentar que, jo, no solo en un Donosti, en un Irún, Bilbao, etcétera, tiene que haber unos, sistemas, unos, unos servicios sociales o unos sistemas bien estructurados en los municipios, también por qué no generar esa cultura. Entonces, pues bueno, veremos un poco el pilotaje, a qué tipo de escenario nos lleva... Creemos que es muy positivo, pues sobre todo porque ya hemos sembrado la sensibilidad social del cuidado, o por lo menos lo hemos puesto encima de la mesa, y de ahí en adelante es ir construyendo también, y si podemos ir dotándolo con herramientas y demás, mejor que mejor. Y no sé si un poquito más. Si... Eh, vaya. Vaya. Eh... batetik, bueno, badakite zuk aipatu izan duzula herri txiketan ere zerbitzu gutxinekoak bermatu nahi dituzula eta horrein unaik aipatu dunarekin bat, batean ikusten ditut, elkarrekin programa ere aipatu duzu agerkoan, Ez eto sogar bigeratu e, deialdia norentzako den zehatz. Hau da, eragile e, entzako edo gizarte zibileko eragile entzako bakarrik, ala publikoak ere, eragile publikoak ere hartzen dituen. Eta gero, e, Sebasek aipatu du e, gazten ekarpena ere kontuan hartuko duzuela, jakin nahiko nuke zea dineko gazten ekarpenak aintzate hartuko dituzen, eskarrik asko. E, gaztelera zer nahiko nuke erantzuna, bietara masai dazte. bai? Bita, bueno, el, esan bezala, ez mila euro banatuko ditugu, horietatik bosteun dauei mila lau lanildoetara. Ta hor lau lanildo horietara, aurkeztu daitezke, eh, instituzio, oza, eh, enpresa, eh, irugarren sektoreko eragileak, sea, irekia da. Eh? Adibidez, iazkoan, ba, gintzari kooperatiba bat aurkeztu zen eta proiektu bat ere bat Aurkeztu daiteke udarletxe bat, aurkeztu daiteke aderi, aurkeztu daiteke Eh, Ba, bueno, eragile bai, eh, zabala da lehenengo bosteunda hogei mila euro horien banaketa. Eta bigarna, bai la Tavigarna va a a la Videra Tuta, una larga de milla eurórica, Carapena, etc. Eh? El Carrequín Proyecto A, eh, Sustacheco, Diruri. Eh? Decía, por tanto, que eh, la convocatoria, que tiene una cantidad de 700.000 euros, se distribuye por una parte de 520.000 euros para cuatro líneas de actuación, y, ...y a las cuales pueden acceder pues, diferentes instituciones, organizaciones, empresas, eh, ayuntamientos agencias de desarrollo, etcétera, universidades, centros de formación profesional, que son agentes que accedieron a esta ayuda en el año 2017. ¿eh? Había centros de formación profesional, eh, estaba Ayuntamiento, eh, al menos había dos, Rentería Azpeitia, estaba Degi, estaba eh, Universidades, Deusto, Orquestra... y los 180.000 euros eh, que van a fortalecer lo que es la, el programa El Carrequín eso sí que van dirigidos a las agencias comarcales de desarrollo. Eh, como decía antes en la, en la primera presentación... ...porque lo que pretendemos fundamentalmente... ...no solo es canalizar ese dinero pa, para conseguir la empleabilidad... ...de las personas en riesgo de exclusión, que sí, que es muy importante... ...pero tan importante como lo mismo es construir en las comarcas... ...desde el ámbito comarcal, eh, una red de agentes que operan en ese ámbito. Eh. Eh, mencionaba, pues, fundamentalmente, la Ambide. los centros de formación profesional, las agencias comarcales <coughs> y, y la propia diputación. Gaztena, ah, bai, Gaztena. Eta gero bigarren galderari dagokionez, es, esaten nuen bezala, ba, hor eh, eh, bultzatu nahi duguna da gazteen parte hartzea, ba, eh, ba gipuzkoa dituen erronkei, ba, bere ideiak aurkeztuz, bere proiektuak eta pixka ja, sustatzea, ez? Ba, azkenean eh, gazteak ere horri inplikatzea. Orduan, kaso honetan ez da mugarik jartzean, ba, eskola edadetan dauden gazte izuzen dutakoa. E? ba, izan daiteke DBH-ko gazteak, e, institutu mailakoak maiakoak, ba, zabalik da. Zabalik dago, orduan, honetan aurkeztu daitezke, ba, eskolak edo bueno, e, irekian golitzeke. E? izan golitzeke, ba, part gazteen parte hartzea ba, bere ideiak eskainiz, ba, dauzkagun erronketan. ahorré cuando eré Proyecto BAT, a más emanar, va el carter envitarte, es Guidera Tacuá, ahorré mañana, bueno, es tan expres que mañana, eh, aunque San Proyecto BAT, va ba, escoletan, lance Naridenab, gaste va gasten a eso. Ah, bueno, ya está boitura... Sí, decía entonces que de, la, de los 520 mil euros que van dirigidos a cuatro líneas de adaptación... una de ellas es la de... Fomentar o, o promover la participación de los jóvenes en edad escolar en la reflexión colectiva, en la construcción colectiva que representa Turquía y Unarex. Hasta ahora, pues, bueno, hemos puesto en marcha diferentes iniciativas a los diferentes agentes económicos y sociales, y a través del think tank, etcétera, etcétera, pero nos parecía. Importante promover la participación de los jóvenes en este proceso de reflexión que es Turquistuna X, aportando sus propuestas, sus ideas, sus proyectos, etc. Entonces, fundamentalmente va dirigida a jóvenes en edad escolar. Vamos este que ¿me